Burua batez ere bat, 18 urte inguruko gaztein duta, direntan Boris Nogales dago lasarte horia udaleko euskera zinegotzia eta nire baina da Rodríguez eta nire udaleko euskera zinegotzia. Orduan beste gabe ja Borise aurkeztuko ez dizue pixka zintzidean egitasmoen xehetasunak. Bueno, era labur batean esan da, 2012tik burutzaldea edo burutzaldea mailan euskera udalen euskera zerbitzuak elkarlanean ari dira eta bueno, sektore ezberdinetan gaurkoaren aurkezpena eginez autoeskolen kasua. Ainarak esan duen bezala, orain dela 4 bat urte hasi ginela proiektu honekin, egitasmo honekin. Eta, bueno, lehenengo kontua izan zen, lehenengo aurrera, egitasmo aurrera eramateko, lehenengo urratsa, lehenengo pausoa, bitartekariak jartzea izan zen, autoeskolei liburuak, multimedia prozesuak ikasteko. Hori aurrera aterata, azkenengo urtetan oso emaitza onak izan dira, euskeraz karneta gidabaimena euskeraz ateratzeena, hirukoiztu dira datuak eta bueno, emaitza ona da, baina oraindikan gazteleraz ateratzen dituzten kopuruarekin oso kopuru baxua dira. Helburu nagusiena edo nori zuzendua gehien bat herritar oroi, baina bereiziki 18 urte egiten dituzten gaztei zuzendaritakoa da. Hurrengo astean zehar informazioa etxetara bidaliko zaie, gazte guztiei, eta bueno, informazioa pasako zaie, bai olako diptikoa eta eskutitza gonbidatuz beraiek ere karneta gidabaimena euskeraz ateratzeko, eta bueno, aipatzea burutzaldea mailan 11 sari izango direla, eta ikasle bakoitzak gehienez edukiko ditula 400 euroko diru laguntza atal teorikoa ateratzea.